Lauro, eta gero beste bulego bat da holako txie, Gernikan. Eta handaz beste batzuk, eta itxen dabe, Lanbardine. Bai? Eta ber, guk zeitzen dugu, klaro, zuek hau ikustu zuek txin, azaten zuek hauzela nein dabe honepa, nondik topau dabe hone gauzak. Bagu, hemen egoten gaba karek idazten. Zer normali egoten gaba bestelan kalien. Gutenga kalera, eta topeten gugu salbiztiek. Ba, igual egon da eskupilota partido bat, aretsabaleta jokatu gana, da juten gara, hartatzen dugu sargazkisek, itxotzegu berai galderak eta hori, eta jasoten dugu dana informazio guzti-guzti-guztixe, eta gero jatortu da. Zerreko balizeko ez da. Kasunetan, bestelanek mafeti aldatzen. Ez da, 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 zelan gaurko bitxitxik gizaburure indo zuen ona gure hitza? Ia, konta baten batek. Ondo. Ondo, guztagatzu ikusi dozuena? Bai, bai. Zer guztagatzu egexen? Ba, nik ordenadori nirazti. Ordenadori nirazti. Aprobatzu orduan ordenadori nirazti barrak ez ezta ondo ka? Nik ez. Nik bai, bai. Nik bai. Nik bai. Nik idatzi bai. Eta ze elementu? Ze elementu ikusi dozu ez? Albiste bat etxen danen. Tituloa, tituloa, azpitituloa, argazki oina, argazkia, argazkia. Oso, oso ondo, asko ikasi duzula esan gainke. Esan, galderen bat badakazu? Ba. Esan? Zein da egunkariko parterik importantiena? Danak. Danak. Txigixak, zein handixak, danak importante. Titulu. Txikiraz nahi zen uen periodistak izen. Nik ez. Ni bai. Ni beti ukidot argi. Nik hori nik nahi izan, albait ari zer. Zer? Zer? Zer ordutan hasten da egunkariak egiten? Egun ingoxa, 8-9 ja martxan egoten gazen atxerredak zinen ez egon, eta gero, ba, arratzaldeko 7-8 pintxartin bisaltzen dene arte, ziurtatzen gazen arte, ba, bertan egoten da, gitxienez pertsona bat gutatzen. Baina, gure lana ez da, berez 24 ordu da, munduko 24 ordu funtzionatzen da, bordu, edo zer gertatzen bada, nerearen ero, nire telefonu jotzen dago. Dagu ja, aktiban bigar gara, izan gaba badabe edo goiz badabe, guia martxan gara. Bai, imagina, goxeko lauretan... Iztripu bat. Iztripu bat egon da, lekitxon, ba, lekitxoko kaseta xerana edo arei lagundu da duetanak, deitxe jasoko da, berta gerturatuko da, egongo da bertan egon dizenak iztripu, bueno, iztripu eukidabenak ez, baina bai bertan da zen udaltzaingok, edo polizia, edo inguruko kinia ze pasadan be bai, ba, zuei, gero zuek egunkari xartzen duzuenen, edo bai webgunen idazten duzuenen, aldanik eta albiste osotu eukitzeko eta informazio irik esen. Asko kostatzen da kasetarea izatea? Ez, hori gogu hantzu berde, edo... Nasaz izaria itxagiten? Ba, onda, amarrute bete dugu. Nen esan gabe. Bibi eta lau? Ez, nieta... Bai, bueno, ez. Ez da bini eta iruko urrixen hasi ginen. Ah, bani honi urrixen egoten da bazoki markinen, horretxeaz batera. Nigun bia urrixen jaizu. Ni bini eta sartu. Bai, bai. Ni bini eta sei. Ni bini eta sei. Guen nire hori insistibe. Nesta, ki? Agur! Eskerrik asko! Agur!